Bide hau askotan egin dugu. Bai, guraso bezala, maiztegiko familia modura. Maiztegi da Iurretako eskola publiko bakarra. Maiztegi klabea da Iurretako eguneroko bizitzan. Kohesiorako topagunea da. Mina sentitzen dugu patioko egoera ikusita. Denbora pasatzen da eta ezer ez da mugitzen. Proiektu hau ez da atzoko kontua. Hezkuntza komunitatearen urteetako lana da. Adostasuna lortzen saiatu gara azken momentura arte. Asteazkeneko ezohiko bilkuran bazegoen aukera. Eta posible izan da. Lau puntutan ados jarri gara aho batez. Baina oinarrizko puntura heldu garenean, PNVk udal gobernuak proiektua gelditu dau. EAJ berandu ibili da finantzaketa bilatzen. Eta orain ere, aukera proposatu diogunean, ez du egi bihurtu nahi izan. Proiektuaren lehen fasea aktibatzea proposatu genuen. Patioa estaltzea. 700.000 euroko aurrekontuaz, erremanentea erabilita eta 70%ko diru laguntzarekin. Aurreko urtetan 4 milioi inguru egon da erremanentian, eta erabili izan dute lanak egiteko, Bidebarrieta adibidez. Ametsa proiektua egingarria da. Aukera erreal hori blokeatu egin dau EAJk zuhurtziaren izenean. Baina hori ez da zuhurtzia. Hori maiztegiko haurrek itxaroten jarraitzea erabakitzea da. Maiztegik ezin dau gehiago itxaron.